Bilbozaren akorunera. Hasiko naiz, goizoa da ere, hasiko naiz nik itzegiten, nireak ez dauka alako garrantzirik, orduan jentia kolokatzen da bitartean, eta gure izarra preparatzen dira bitartean, nire hasiko naiz itzegiten. Oso pozik nago, bai Garbine gurekin dagoelako, eta ikastortzan gurekin dagoelako, zer egon naiz papel zaharrak egiratzen, eta 94 ikasturtean guk antolatutako jardunaldietan, hemen Maristetan, egon zan tere ikastortzan, eta egon naiz urteak kalkulatzen, eta 54 urte dira. Hau kontatzen duzuet, zer behar bada zuetako baten bat ere ane hongo zen, eta ondo etorriko zaizue freskatzeko gauzak. Lehor naiz kalkulatzen, eaterek zenbat urte zeuzkan, eta 23 urte zeuzkan, eta jaba zebilen hitzaldiak. Baina akordatu nahiz, 25 urte zilun eta bazebilen hitzaldiak ematen. Gaur, bigarren jardunaldian, Garbine gueda eta tere ikastortzan. Ze esango dut, atzo esan banuan Jon Alonso eta Paco Aristi ekartzeko arrazoi handi bat izan zala bosna novela zeukatela publikatuta, eta orduan Otxopetxe novela izaneran zeukatela horako zera bat generoarekiko, ez? Gaur berriz, tere ikastortzaren kasuan guztiz kontrakoa da. Orain arte behintzat, ez du novelarik idatzi, poesia batik dator, beraz, esango benduke, guztiz beste muturrean dagoela generoari buruz behintzat. Garbine, gehiagoan kasetan itzatik dator, nahiz eta Euskan, 2 novela idatzi. Gero, egia da, arrazoi handi bat, konbidatzeko generoa da, emakumeak dira. Konturatu garelako jardunaldi hauetan, derrigorrezkoa dela emakumearen ikuspegiak, novela bera, esango nuke nik oso gizon edo oso maskulinoa esango nuke dago. Hau da, pertsonaia nagusiak oso gizonak dira, bai Otxopetxe, bai Arrontza, bai Batistogera, bai Errondal, zanaria oso dira. Orduan, emakumeek zer pentsatzen duten novela bataz. Besterik ez. Garbine hasiko. Barkatuko jazuenik izaukat izketako jari hondik eta idatzita ekarri dut iratu dizuet. Aipamen bat egin hasiko naiz. Oso garbi genuen teatro klasiko baten aurrean geundela, dio Ignacio Musika Iraolak hitzaurrean, Otxopetxeren lehen edizioan parte hartu zuen talde osoaren izenean. Badu esaldi gartsua horik ere apur bat aurrea xeo. Irakurri duzuen hoi, nire hitzak entzun aurretik etorreko zaizue gogora. Gure literatur sistema xumean, bomba bat izan zen Otxopetxe. Lehenago, bombabakoak izan zen bezala. Bomba eta biharko klasiko deituta beraz, liburuaren ekarpenaren garrantzia ari da Ignacio Musika Iraola editorea. Handitasunaz ari da, kalitateaz, belaunaldi eta garai baten erakusgarri izateaz, ibiliaren arrastoa usteaz, ezinbestekoen eta baldintza gabekoen zerrendan sartzeaz, euskal literaturaren historian, lerroan zedarri bihurtzeaz, finean unibertsaltasuna. Berresten dut Ignacio Musika Iraolaren esana. Guztiz eta zalantzarik gabe berresten dut, baina nik ez nuken liburu hau nire besanotxe gaineako hautatuko. Barkatuko aldit, Angel Ertxundi. Otxopetxe estreinakoz argitaratu zenean,
Ezin izan nuen lehen ataletik asko zarago pasa, eta oraingoan berriz heldu diodanean, kostata, kasi gaurko hitzordu honek behartuta egin dut aurrera irakurketan. Honezkero konprenituko duzuen bezala, nire ezinak gaiarekin duze ikusia. Ageri duen paisaiarekin alegia, marrazten edo iradokitzen zen munduarekin, ez liburuaren bikaintasunarekin eta ere gutxiago idazlearen artearekin. Hausern nadin beraz, esatera, jasan ezinak egin zaizkidala torturaz eta tormentuez mintzo diren horriak, lehotzetako pasarte eguingarriak, kiratsaren, zikinaren eta sargori ezearen bidez behin eta berriz deskribatzen zaigun giza ustela edo aginte makilaren jabe direnen makurkeriek provokatzen duten goragalea. Eta horiek bezala, ia 200 horrietan barrena, konstante eta gordin ageri diren beste hainbat azpigai aiparitzake. Esate baterako, bizitzak eta besteren minak duten balio eskasa. Heriotzarik danteskoenari ere zer erraz ematen zaion bidea, botere goseak neurririk ez duenean, nola gizentzen den erra eta mendekua herrixe ergelaren lepotik. Zein toki humilagarri eta menpekoa duen emakumezkoak, nola ageri den beti sexuari lotuta, edo sexuaren erruz, edo sexuaren aitzakian, edo gizonaren sexu plazeraren madarikazioagatik zigortuta. Otxopetxe irakurriz barrenak nahastu zaizkit. Otzikara eta mesgaiztoa eragitera joan hasi zaizkit barrenak. Lerro horiek denak, hain zuzen ere, literatura direlako. Ez direlako telebistarako filmak edo gaur egungo albistegitarako berriak, non efektu berezien ikusgarritasunak bateko eta azalpen hotz tonduak edo objektibotasunak besteko erabat anestesiatuta eta urrutiratuta gauzkaten hurbil eta deseroso beharko gendukeen errealitatetik. Hemen, Angel Lertxundik hain ondo eta oparo karatu dituen lerro guztiak sinesgarriak dira. Oro da bomba, izu eta nazka. Prosaren bidez lehertzen den artefaktu hori norberak jartzen dizkiolako irudiak bere egietatik abiatuta eta bere infernuetatik pasata. Liburu ona, izki larriz idazten den literatura, ondo idatzitako lerroetatik askoz ere urrunago edo sakonago doalako. Zuzen heltzen delako dianaren erdira, irakurlearen arretarekin eta gogoarekin funditzen denean. Eta eleberri honek, horixe bera du dosi aski nabarmenean. Orainaldiaren diana da. Zaldiak eta ezpatak gorabera, ez leku eta ez garai batean kokaturik gaurko errealitatera itzul gaitzake. Torturarik eta tortura arrastoak ezkutatu nahi izatetik libratzen ez den sistemara, estatuaren estoldetara, herritarrak manipulatzeko metodoetara edo fake newsetara, dotrinazaleen moral bikoitzera eta batez ere, boterearen tontorrera iritsi diren jauntxoen oilarkeriak eta manerek eragindako barregura azpian gaudenon ezinaren konsolamendu eskasa besterik ez dela konturatzera. Otxopetxe, literatur lan on askoren antzera eta errealitatea esplikatzeko sortu ziren medio gehienak ez bezala, mundu globalizatu honen izurriak bere gordinean ispilatzeko tresna aparta da eta hotzikara ematen du, benetako hotzikara. Erreinua izan, edo demokrazia izan, non ez dira matxinoak persegitzen, non ez dira deabrutuak sarraskitzen, non ez dira hartaldekoak ez besteak markatzen eta kondenatzen. Edo non ez ditu agintariak behar ez dituen lizentziak hartzen, ustelkeria sustatzen eta legea bere apetetarako erabiltzen. Zuek irakurleok ez dakit, baina nik Kim Jong-un ikusi dut lerro artean.
Ipar Koreako diktadore alguztidun izendatu berritan, anaia eta beraz etxaia, pozoituta akabatzeko batere gupidarik izan etzuena, misil nuklearrak jostailu eta arreban neskame dituena, bere horrazkera kopiatzea debekatu duen Txobimal Olivera. Barregarri izan litekela ezin ukatuko dut, baina izan izugarria da. Donald Trump, AEB-tako presidente Twitter zaleak ere aparteko tokia du hemen. Etengabe etorri zaizkit gogora bere mehatxuak, bere birao eta irainak, bere jainko izan nahiaren proklamak latinez botatzen ez dituen horren. Baina zer da gaur inglesa, lehengo latinez bada. Eta zer esan Abascal jaunak eta bere akolituek esnatu duten mamuaz. Zer esan inframundutik ihesi doazen etorkinei murruak altxatzeko modaz. Aspaldi honetan gure estolda bihurtu dugun itxasotik lehorreratzen ez usteko legeez. Eten puntua jarriko ditut. Esan bezala, nik neurez eta irakurle soilaren ikuspegi egoistatik ari naiz, nekez jarriko nuke halako liburu gordinik nire mesanotxean, barka nire sinzeritatea. Nik besterik behar dut loa errazteko, nik ezin dut halako dosirik hartu bakea behar dudanean, bakea falsua izango bada ere. Norberaren gustuak garrantzitsuak dira, eta horretan ez da hartaburukeriarik, ez da inolako gutxiespenik ere idazlearen aurka. Hortaz, zer eskatzen diogu gaueko maitxoan edo hondartzarako zakoan jarriko dugun liburuari? Noiz eta zertarako irakurtzen dugu? Nik neronek, gehienetan, egunerokotasunari ihes egiteko irakurtzen dut. Baina erantzun asko dira posible eta zilegi. Ikasteko irakurriteke, edo ilustratzeko, buruan darabilgun zerbait ulertzeko, jakiteko, divertitzeko, bestela lortzen ez dugun zirrara sentitzeko, plazer hartzeko, asperraldiak uxatzeko. Erantzun guztiak dira onak, eta bat bera ez, okerra, jakina, norberaren konsumorako eta norberaren autua denean. Baina, behartu edo obligatu beharralde irakurtzera. Berdin irakurtzen alda obligazioz denean. Berdin zukutzen alda irakurgaiak barruan dakarrena. Liburuaren kalitateak justifika dezake halakorik? Izatekotan nork bere burua behartuz lortu behar da, ala hezkuntzak behartu behar gaitu. Behar eta behar, barka erredundantzia, baina jarrai dezadan. Matematikak bezalakoa izan behar dute du euskal literaturak? Bai, ez, zergatik. Zeren arabera neurtuko dugu liburu jakin batek irakurleari eragin dionak merezi duen nota akademikoa. Zenbaterainoko onura egin diezaioke horrek gure literatur sistema ahul eta gutxietsiari eta zenbaterainoko kaltea. Areago, ezinbesteko liburuen zerrenda zurruna behar dugu, nork egina ordea. Ala kontrara, aukera zabalaren aurrean libreki hautatzen utzi behar zaio bakoitzari, eta galderak bota eta botari naizela, liburuari ezinbestean lotu aldago literatura. Ala izan liteke askeagoa, gaur idazten eta irakurtzen den gehiena sare sozialitatik datorrenean. Urrunegi joan naiz akaso, amaierarako utziko dut Otxopetxe eleberriak galdera hauen aurrean iradoki didan erantzuna. Mintza dadin lehendabizi, berriketaldi honen izenburura ekarri dudan hitzaz. Mintza nadin ziztadez. Ez den zorrotza baitu Otxopetxeren egileak. Eta hau esan da, guartxo bat egin behar dut, ziztada bat ageri da titulo gisa horren esku paperetan edo. Nire akatsa da Nikola Maniolako, Pedrori, baina ziztada beharko duke, pluralian, ziztada bat baino gehiago dudako. Aurrera, ingo dut, pixkatean da. Niretzat, zer baino nola izan da hemen gakoa.
Eta orain, ez naiz indarkeria azaltzeko gordintasunaz bakarrik ari, edo gertaerak kontatzeko prozesuan intrigak hartzen duen garrantziaz. Orain, gauzen, pasadizuen, giroen edota personen nolakotasunak adierazteko baliabidez ari naiz, eta deskribapenetarako erabiltzen diren konparaketez. Adibidez, gurua galdu arren isatsari eragiten dion sugandilaren modura bihurritu nintzaion, esaten du Otxopetek, etxean sartu zaion arrotzaren hitz arroek amorratuta 175. orrialdean. Edo beste honako hau, 139. orritik ateria. Bat-bateko uholdeak harrapataka daramatzan harribiribilak iruditu zitzaizkidan erregeren hitzok. Nola galdegaiari erantzuten dioten azalpen horiek, edo horietako askok bederen, sorgindu egin didate arreta. Irakurtzen jarraitzeko amu baino gehiago, ziztada modukoak izan dira. Ziztada oso efektiboak, eta liburuetan inoiz gutxitan egin izan dudana egitera behartu naute. Lehenik, arkatza hartu eta azpimarratzera behartu naute. Eta beraz, eta ondorioz, liburua erabat neuretzat atxiki nahi izatera, liburu azpimarraturik ez baitzaio inori ematen edo mailegatzen, eta are gutxiago irakurtzeko irrika duenari. Bigarrenik, irakurketan etenaldi ez programatuak egitera eraman naute, ezinbestean. Halako esamoldeekin tupust egin dudan bakoitzean alegia, liburua auspez utzi eta hausnartzera behartuta ikusi dut nire burua. Deskubritu dudan perla ziztatzaile hori ezinbestean larrutu edo destripatu beharko banu bezala ekin diot gogoetari. Kanpotik ageri duena baino sustantzia handigua duelakoan barruan. Batzuetan, natura ageri da borborka, abere eta espezie ahaztuak, betiko suntsitzen ari garen biodibertsitate hori. Beste batzuetan, esan zaharrek hartzen dute protagonismoa, sarriegi gutxiesten eta baztertzen den herri jakituria. Ematen du Angel Lertxundik ez dituela adjektiboak sobera maite. Ematen du, barkatrebentzian, adjektiboaren ordezkoa bilatzera jotzen duela batzuetan. Behar bada abusu estilistikoa ikusten duelako. Behar bada indarrez eskasak iruditzen zaizkiolako adjektiboak, buruan darabilena edo adierazi nahi lukena adierazteko. Edo behar bada hitz bakarreko kalifikazioa, baino akonpainamentu luzeagoak behar dituelako zenbait kontzepturen alboan, Otxopetxeren ez leku eta ez garaia azpimarratzeko. Adibidez, itztotelka mintzatu zen, baldar eta trabuka, mando zaharrak pago lerden ipurditik atera berria, basotik errekaraino garraiatzen duenean bezala. Edo beste honako hau, grazibelekin darabilen jolasaz. Ohitzen hasita nengoen, fereka bakoitza astirotzera, iztariek beren iragana bilezia eta begi zorrotzaren oroimena, miruak eta zapelatzak disekatuz gordetzen duten bezala. Baina benetako ziztadak solteago datoz. Larrua zulatu eta mamia hanpatzen duten ezten linguistiko, filosofiko goraipagarri horiek ez dira ez konparaketa, ez osagarri, ez akonpainamentu. Lehenagotik edota bestela esandako zerbait indartzera datoz, baina independentzia osoa dute, baita egileak eman dien testuingurutik beretik aterata ere. Motz esan da, artefaktu ahaltsuak dira, unibertso eta ikuskera oso bat laburbiltzen dutenak, gotzon garatezenak batu zituen esaera horien antzekoak. Ohar bat egingo dizuet parentesiartean. Mesedez, favorez, arren eta autoi ez diezagun esaera zarrei atxotitz deitu.
hori baino iraingarriagorik ez dagoela. Eta parentesi itxita, hona hemen Otxo-Petxe personaiari berari, arrotzari, errondali edota abaiakoeri azpimarratu dizkiedan hainbat adibide. Liburu ederrean dela, orduantxe ohartzen gara sagarrondoaren ahulaldiaz ere. Ez dago nekazari edo baserritar izan beharrik esaldi honen indarra, poetikotasuna eta egia antzemateko. Hona hemen beste bat. Belar txarraren antzekoa da oroimena. Zain luzeak ditu eta nekez ateratzen da horpo-horpotik. Denok behar gaitu patuak izango bada. Hemen beste bat. Nekez egin dezake zuri plantarik beleak zozoarekin. Bakoitzaren izuak bere trosta berezia izan ohi du. Aularen armak dira oroimena eta zalantza. Hemen beste egia unibertsal bat. Izuak badaki zabaltzen halako bidezidorrik pentsatzen ez duzuna esanez, onik atera zintezkela sinestera eramaten zaituztetena. Eta nire gogokoena, hementxe. Argirik gabe, ez dago ilunpea irudikatzerik. Gure ahaletatik kanpo da. Airean utzi ditudan galderei helduko diet amaitzeko. Berdin irakurtzen alda obligazioz denean. Liburuaren kalitatearen edo ekarpenaren izenean behartu behar da irakurtzera? Ni nintzen nerabeak esango luke ezetz. Ez dela behartu behar. Literatura ez dela matematika. Okerra dela uste hori, eta adibide zehatza nahi bada, ni nerori, alferrik behartu nindutela, Ana Karenina, Gerra eta Pakea, Tormes Kontxumutila eta antzeko klasiko zamatsuak irakurtzera. Buruan ezerrez atxikitzeaz gainera, okerreko begiz jonuelako izkilarriz idazten den literatura hori, eta zer esanik ez klasikoak edo klasiko deitura zeraman oro. Liburuak maitatzen bere kasa eta batez ere euskerazko lanak irakurriz, baina gaiak hautatuz ikasi duen emakume heldu hau aldiz zalantzan dago orain. Gustura emango lioke arrazoia bere baitan daraman nerabe, oldarkor eta hormonatuari. Gustura debekatuko nuke derrigorrezko irakurketa eta gustura aldarrikatuko nuke liburu on bati egindakioken okerrik edo kalterik handiena klasiko deitzea dela. Baina dagoeneko ezin dut. Biharko klasiko izendatu duzuen horrek galerazi dit, Otxo-Petxek. Gaia dela eta mesanotxean jarriko ez nuken arren, edo osorik irakurtzea neure borondatez jarri, baina kasik behartuta sentitu naizen arren, azkenean on egin didalako. Lehen ahaztu zait esatea, atzo baten dago, atzo etorri etzana, irteeran badaukazuela hitzaldien liburuzka jasotzea, irtetzerakoa. Zer egin behaztortzen? Esaldean, eskerrik asko etortzagatik. Zuetako batzuk ezagutzen ditut, beste momentu batzuetatik. Eta, horren zuten da? Horren jakin nahi nuke irakurri dezuen, Otxo-Petxe. Orduan pentsatu den gure iritzia gaina balioko dela zuenak. Egizateko, Abernoaren aldoetan eukan esan barruena, baina gertatzen zidena da, horretan, bestek esaten dutenetara ere, etorri itxindela nire gogoa, ez? Horren hasiko naiz aldoetatik, nire aldetik hasiko naiz, eta gero, egual bat tarteka, enbarri aterako dira. Orduan, irakurri bagina dezue Otxo-Petxe, nik esan barret, gaur egin dudan irakurkera dela, gaur, berrogetan, ezortzuterekin egin nezakeena. Eta beraz, orain dela, 25 urte
urte egin nuenaz bestelakoa. Orain dela 25 urte ere, irakurri nuen eta gaina konprobatu dut 2005 besta balio zuela garai hartan liburuak, ez zan inbertsio txiki bat zan, ez zan hola pentsagarri osten zan liburuetako bat. Eta, bueno, bai esateko ni Andu Lertxundiren gauzak irakurri ditut, baina poeta ez danez, enaiz izan hain irakurle jarraitua. Gogoan dut, bere aurreneko liburuak irakurri nituela, eskolan Euskal Filologia ikasten nintzela, unik arratsartean eta ajea da loturik, bilatu detena gaur ez. Eta, neurri batean, 8 pete, ia izenburuak berak, esan arazi zidela. Kontxo, orain ere, Andu Lertxundi etorriko da bere izenak eta bere hizkuntzari buruzko gogorrekin, eta esan behar da bani badaukat bizio txiki bat hiztegiekin eta gustatzen zaizkit hiztegiak, hitzak, amese egiten dut, azpimarratzen ditut, apuntatzen ditut. Eta, hori izan zen, orduan ere, liburu hasi, noski orduan, beti esaten gauza, munduko klasikorik onena, Euskal liburu honen zerrendarekin ez genduket, Euskal Txendia osoa beteta egon bezateke, dana dira honak zabaitzen dut. Baina, gogoan dut, uda baterako utzi nuela, irakurtzen ari nintzenean, lanean eta beste gozatu neuzkan da, eskatzen zon, denbora eskatzen zon, eta utzi nuen esan, hau uda batean irakurri nuen. Eta uda batean irakurri nuen, noski hiztegia gogoratzen dut, hiztegia interesatzen zitzaidan, da, baina ez daukat oso azpimarratuta liburua. Beraz, ez daukat garai hartako oroitzapen handirik, liburuaren irakurketaren oroitzapen handirik. Bai, beste liburu batzu bezala, liburu ilun bat egin zitzaidala, tristea egin zitzaidala. Adibidez, Goragalea irakurri nuenean bezala, edo beste liburu batzuk irakurri izan ditudanean bezala, ez da? Liburu batzuk, ondo ez bat, edo eragiten dute. Eta olako liburuetako bat zen Andu Lertxundirena. Orain esan bezadan, bigarren aldiz irakurri ditela, eta orain ere hartu ditela tarte bat, hori bakarrik irakurtzeko, hartu dut, aste sartutako tartea. Eta liburu batzuk egiten duten bezala, liburu irakurri ala, testu lezeak irakurri ala, poeta naizen arren, nire arnasa lasaitu egin dela, kokatu egin naizela liburu irakurtzerakoan, nire arkatzarekin irakurri dudala, gustu irakurri dudala. Eta, egizateko gehiago irakurri izan dut Andu Lertxundi 8 petxez geroz, aurretik baino, eta bai esango nuke ez dakit liburu klasiko bat izan daitekeen. Esango nuke, egin zuen ahaleginak bihurtu zuela Andu Lertxundi ehundoko idazlea. Hau da, eta bai, nire hori marazio pixka. Esango dizuet, programari. Azteko eta behin, eta kostatu zitzaidan, baiezko esatea, beste arrazio batzuen artean, enekilako astuentaren egon nintzena, baina berriro liburu hartu nuenean, batzutan apuntatzen ditu gauza batzuk, eta apuntatu nuen, gutxi gora bera. Zer bultzarezak gizon bat, 948 orrialdeko liburu bat idaztera. Zer bultzarezak. Pedro esan bezala, idazten dut, baina behin ez dut emez iristen segidun horri da taula hain jarri zuentzat. Eta honek ere, pixkat entregatu dago, ez? Horban, Andu Lertxundi idazten hasi zenetik, esango dute, urte batzuk bila pasatuta zeudela, 1970 ustetik ez zela aurreneko liburua, beraz, 24 urte edo pasatuta zeuden, bere aurreneko liburua idatzi zuenetik. Esango nuke, 1980an, euskararen batasunetik 28 urte pasatuta zeudela, konsideratzen bali badago Arantzazu.
hartzen badugu harri eta herri, niretzako Euskara Batuaren indargune importanteetako bat, 30 urte pasatuta zen. Aitortu da Euskara Batuaren garaian, eztabaida asko egon zela hizkuntzaren inguruan, eta esateko Euskara Batua irakurtzen genuela, baina batzutan oso gogaikarria zela. Batzutan oso hizkuntza kartonatua zen, tragatzen zaila zen, oso esaldi laburrak, oso eskolarra zen nola esateko ez. Eta esan dezake, den konprobatzen haitu behin naiz, ordurako Andu Lertxundik 31 liburu idatzita zeuzkan. Ez da edozein gauza, 31 liburu zeuzkan idatzita. Horietatik, ez gehiago, 29 liburu zeuzkan argitaratuta. Horietatik, 31 haur da gazte literaturakoak, narrazioak 6, horietatik, gehientsunak idatzko ditun, novelak 4. Eta baita ere, nik ordurako bai jotzen nuela Andu Lertxundi idazle jarraitu beharreko bat, adibidez Pio Baroja, Xabier Lizardi, aurre literaturari buruz, idazten zuelako, eta beraz, nolabait esateko, bere buruan irakurri bezala ere agertzen zuela. Orduan, hori badet gogoan, aurreneko aldiz irakurri nuenean, pentsatu nola. Aldea zeok, asko irakurri, oio beti irakurri. Eta asko irakurtzen behit, eta nik ere, eta elan eta guztio, irudikatu behar duzu hitz horrek, honek, beste zerbait ikarizia. Hori bai, badet gogoan, guzti irakurri nuela, sentidotan. Baina, ez zidan inolako argitasunik eragin. Ez zidan eragin. Orduan orain, bigarren aldiz irakurri dudanean, aitortu gara dago, beste modu batera irakurri dudala. Egizateko hola sinitzen, nire liburu asko irakurtzen ditudan bezala, hola sinitzen, eta pasatu non, nire garrantzen dik eman, eta atea zabaldu nuen irakurri nuen horrena. Eta, badazpada, bukaera joan nintzen, eta irakurri nuen. Zerbe, kas, egunea hartan zen, kas, atea jo dut. Jarraitu nuen idazten, niri begira neukan eskaletrazako gizon larden bat bere bikain iesarrin itzalpetik. Jasuz, akoratzen nintzen garoarekin, akoratzen nintzen, zazpi hori zeuzkan gizonarrekin da. Eta berriro atzera joan nintzen. Erdiaroan gaude, pentsatu nuen, ara, enitzen asko akoratzen zeidatzen, beste norabaitera eraman nahi gaitu Andu Lertxundik. Berbada, garbinek esaten duen, ez leku batutara. Orduan, hortik aurrera, esango duke, lexikoaletik ez dudala hainbeste disfrutatu, zeren eta ia urtea pasatu dira Euskara Batua sortu zanetik, Euskal literatura nik uste hizkuntza eta hizkuntzaren maixutza edo maistratza areagotu egin dela, eta orduan iz batzuk orain ere bilatu ditut ez ezagunak, baina ez da izasi iztegian eta, Baina adibidez, sintaxian edukidet deskubrimentu bat asko usatu zaidana, eta da etaren erabilera. Lertxundik eta, ala naiz, eta erabiltzen dena ahozkoa. Eta hori, jabetu nintzenean, danak azpimarratu ditu, eta guztiak, eta gaur konturatu naiz, batez ere bakarrizketatan erabiltzen duela, eta erabiltzen duela baita ere elkarrizketatan, ez da? Eta, asko erraparatu dio sintaxiari, eta beste. Orduan, ez naiz zergaitik hainbeste gozatu nahi zen asko gozatuko hizkuntzarekin, baizik eta nola hizkuntzari erreparatzeaz bat jabetu nahi zen funtsean Andu Lertxundik egiten duen galdera da nor da nor, jolaso egin bezala. Nor da nor, hori da liburu honen galdera. Eta niri badaki batzuk Humberto Eco eta hori aipatu zen dutela, eta hile da, ertara azali garenan beti Humberto Eco pentsatzen dugula, baina
bertaroko literaturaren, badago nahiko adibidez, Andu Lertxundik seguru erabili dituenak, horretaz, pentsatzeko, hor daukagu gero bat euskeraz, zeinari zuzenean, lotzen zaion gauza askotan, ezta? Axularrek bezala, Andu Lertxundik ere, erabiltzen ditu errefrauak eta atxotitzak, eta baina nik atxotitzak zer bat ere despektibo jotzen. Bat atxoa, ez daukanako zertan izari despektiboa. Nola eta ama bakarrik ez diren despektiboak ez direna. Eta bigarrenik, gizonezkoak autoretza hartu zutenean, Europa guztian eta Euskal Herrian ere, batez ere, emakumezkoek erabiltzen zituzten kuadernoak eta kopiatu zituzten, adibidez Olinartek kopiatu zituzten, atxotitzak, edo Santillanako markesak, edo Covarrubiasek, Entzoteko Madres, eta beste orduan, subliminarki, emakumezkoiek egin zituzten bere jakarrena, duan bera baina nolabait esateko, erabili dituzte emakumezkoen, esaldiak eta moldeak bere ganatzen. Baina esan nire detena da, Axularrekin da ere zor handia duka. Baina natorren nor da norgaira. Zein da Otxo Petxe? Nik uste liburu honetako gaiak, torturaren adibidez, zuaren ditzen zain, nola eskribatzen da. Baina euskeraz, Axula torturaren garaikoa zen. Azteko. Jones Etxeberrik, Manual de Mozio Gabekoa idazten duenean, infernuari buruz 3.000 bat lerro edo idazten ditu. 1.000 bat purgatoriari buruz, eta 300 bakarrik zeruari buruz. Izan esperantza, itxasora harteko eta errezatzeko. Eta 3.000 artean, gorputza nola zigortuko zuten infernuan esplikatzen da 7 zentzuen arabera. Adibidez, ahotik, berun likidoa sartuz, purtzulotik ez dakiz zerkointenak, errimatuta, 15 silabatan, da guzti hori. Hauan, egizateko, euskal literaturan ere, zeukan nun aritua, aritzeko. Netzako liburu honetan, honetan, hori da importantena. Benetan, norbera, aldan, bizi guztian nor, eta batzuk nor izatera iristean diren lotxarra izan da. Orduan ni askoz gehiago akordatu naiz, nor ideanekin, bat Virginia Woolfen Orlandorekin, eta ezagutzen duzuen, Virginia Woolfen Orlando novela, 500 urtez edo, pertsonei bat aldatzen bat, batean da emakumea beste nahi gizonezkoa da, fikzio txoroa da. Edo beste baget ere Henry Ibsenen Pirgit, nik egizateko ez dakit ingeles ez zitzen da, hola irakurtzen dut, beste batek esango dut, ez dakit ezagutzen zen Pirgit. Gero musikari batek ere tabara-bara, pam, horitzen musika zintzen, ez abatzen. Gero magazki bizidunetan erabili dena. Adibidez Pirgit den pertsonaiak. Orduan, Inspektora Gatxeten musika da Sibeliusena. Sibeliusek ere Pirgit. Eta Pirgit da gezurti handi bat. Eta jende guztien gaiatzen dut bera masaldu. Eta orduan, nik uste dut Ibsen eta Virginia Woolfek momentu hartan beste emakume eta beste gizon klase bat buruz aritzeko fikzioa besterik ezin zuten erabili. Fikzioa bakarrik. Esan nuke, hau, ez dut irakurri eta gaina esan nahi dut, hau dena da nire irakurketa bat, saiatu nahi zela ez irakurtzen beste esan dutena. Esan nuke, 80ko hamarkadan ere, politikoki oso banatua egon da Euskal Herria, orain ere bai. Egon dugu zatarrago batean. Eta, gauza batzuk onartu arren, tortura zitzegitea, bat eta beste, bakoitzak bere posizioa zeuzkala, eta kitorrek zer ikusirik eduk zuen, ez dakit. Baina,
gordina da, torturari buruz, esaten dituenak era. Orduan, nor da nor? Zeak, otopete beak esaten du, ez dakit zamagaren horrean, beha bada 8, bere buruari ditzen dio 8. Bere iloba dalako horrek, Gabrielak, Grazibelek ditzen dio 8, petxe. Bera da petxe, bere Grazibelek ditzen dio 8 petxe. Beranduago, ditzen dioten 8 petxe baroneta edo baroneta bakarrik. Petxe baroneta edo baroneta bakarrik. Eta bukaeran, izurritearen garaian, nik uste oso ondo esplikatu dezula, izurritea dara gaurko gizartearena, deitzen diote zaldun bentza. Orduan, novela hasten da galdetuz, atzerritarari, arrotzari galdetuz, nor zaitu? Nor zara, behin eta bitan da, irutan da, lautan galdetzen dio, nor zaitu? Gero, liburuaren bigarren partean, erabakitzen dute 8 petxek eta arrotzorrek erabakitzen dute bakoitzak bere historia kontatuko duela. Orduan, aurrena historia kontatzen duena 8 petxe bera da. Eta 8 petxek bera danean, hor ere, esango nuke, hor dago lantzako literaturaren ikuspegitik Andu Lertxunderen magia. Andu Lertxundik kontalariaz deskonfiatu arazten gaitu. Kontalaria, narratzailea, ezin gara fidatu. Zeren eta esaten duenean gauza bat, ez dakit seguro zer esaten duen. Orduan, hartzen bari badezu aurreneko horretik, hasten da lehenengo pertsonan, baina gero, bapatean bihurtzen da, itanora, bere burua egiten ari denean, edo arrotza eta bere artean dagoen elkarrizketa da batek zuka hitz dio eta besteak ika. Orduan, ez da narratzaile bat fidagarria. Azketan galdetzen du, eta hau zergaitik esan dute diot, eta hau zergaitik esan dute dit. Hori liburuan zehar etengabe. Beak esaten du, momentu batean, 8 petxeren bukaeran esaten du. Luzari bali manaiz esan, etengo da. Esaten du, zeruko urdina bezain garden neukan. Aspaldiko egun haietan, oratutako gorrotuak bultzatuta jo zuen arrotzak nire atean. Haren kontakizuneko gora beren gogoratu beharrak ez zuen bestalde gorrotua eginduko. Oroimena ez baita ezeren haringarri. Gehiena ere, itxumutil, itxu da, lausoa besterik ez dagoen, amildegiaren ertzean. Konturatuko zaten bezala novela horretari joan eran, sua, beroa, kaientura, garra, egia eta gezurraren arteko aldea, gaixotasuna, izurritea agertzen dira. Azkeneko pertsonaia ere, Batxiz Tobela ere da, pertsonai bat, usteltzen ari da pertsonai bat, eta barazta. Orduan, novela honetan, aurrena izaitik kontatzen dut petxe, gero bigarrenik hizketan hasten denean, errondale, bapatean konturatzen da, zalantzan jartzen du, arrotzak errondale dira horretan, arrotz hori, zatio berak bazeuzkan etxai okarragoak, zein da arrotza bere gana hainbesteko gorrotoz datorrena, errondale pintore bazan. Egia da, Grazibela eta Joanaren arteko ikuspegia oso ezberdina dara. Horrela esaten du, eta zuzinen engainatu behar nuen deagoa. Bukaeran, esaten dio errondalek, esaten dio 8 petxeri. Abaiakoak, abateak bidali nau, zugana, ni bainitzen, zu deagoa, zuzea deagoa, engainatu behar zuen pertsona. Eta nolabait engainatzen du artearen bidez. Beraz horre badago metafora bat, artearekin zerikusian. Hirugarrenik etortzen da baldea, heriotza, hori ere izar bat euskeraz.
Eta han oso metafora politia dauzka, bat zutan nola enbor baten forma desitxuratzen da, eta beste batean baita ere epaiari buruz hitz egiten du, epaitu, esplikatzen du nola zuhaitzak, epaitzen diran, zatitzen diran, ebakitzen diran, epaitzen diran, baina alde batetik bakarrik. Baina berak esaten du momentu batean, baina hemen bi pertsonan artean ari dira enbor bat botatzen. Nire epaia eta zure epaia ez dira berdinak. Eta hor etortzen da idazle eta irakurlearen arteko hitzaldia. Amaitzeko esaten du, agertzen da batxistobera. Batxistobera gizon ustela, begia barruak asartzen dona, ateatzen dona, nazkarra saia daukana. Eta hor, agertzen dira, alako momentu batean, historia guztiaren barruan, agertzen dira lau lurperatzaile, kornutuak. Eta nire iritzian, hoietzen dira hemen parte hartu dutena, Baldea, Batxiz, Errondale, eta ez dakit azken solas bat, edo jorpite bera edo. Eta hori dira agertzen dira pertsonaiak. Eta nire iritzian azkenean, nolabait esateko, jorpite bere eriotza eta bere entzierroa ikusten ari da. Eta zein dira arrotzak? Arrotzak dira berak dauzkan pikatuak dira. Berak gaizki egindakoa dira. Eta nolabait esateko, ja berak bukaera ezin du kontatu zen eta inek ezin baitu kontatu bere eriotza. Eta hori jartzen du azken solas bat. Eta azken solas hortan esaten du, hasieran gogora dezagun zer esaten zuen. Atea zabaldu nuen, eta bukaeran esaten du, kas, atea jo dute. Beraz nolabait esateko da, hasieratik atzeraka dagoen novela bat, eta denbora guztian nik uste dut funtsezko testuak hor dala pertsona baten eta garai baten, eta gure bere testuingurutik atera barra zeukana, zeren eta behar bada, ez dakit zerraitik ezin zuen beste modu batera egin, Virginia Woolfek eta Henrik Ibsenek ere bere garaitik atera zituzten pertsonai horiei buruz fikzioa bakarrik idaz zitxekerako, behar bada. Eta nik uste dut azkenean Otxo Petxe dela irakurlea. Hau da, alde batetik Otxo Petxe da idazlea, Andu Lartxundi idatzi du liburu hau, baina liburu hau idatzi duena da nire iritzian irakurle handi bat. Eta esango nuke, hitzen jolasetik bizia galtzea ala irabazteko jokuaren aurrean jartzen da irakurle bat ere badela. Hitz borobil guzti horiek klasikoa da, nala ezan klasikoa, ez da asko interesatzen zaidan, nik egizateko 48 zerekin nire buruari eraginez irakurri dut, eta baita garbinek ere, biak esan dut bezala, ez dakit nera behadan edo entzule da. Eta beste ikusten batzuta etorrez, ikusten duzu bi emakumezko dela. Eta ezkerra berdina, bat ezkerra bestea eskubion dagoela. Orduan, bai uste dut bizimoduan generoak importantea direla, batez ere injustiziak esplikatzeko, baina ez direla berdintzaileak. Orduan, bakoitzak badaukago gure esperientzia, emakumezkoak izan arren, gizonezkoak daukazuen zuen esperientzia, gizonezko izan arren. Eta nik egizateko naiz novela zalea, baina novelista gustatzen zaizkidanean, barru baino sartzen naiz bereiekin. Eta baditut novela gehiago batzuk asko gustatzen zaizkidanak. Eta novela hau ere ez dut esango erriz gomendatzen badanik. Baina nik irakurri dut oso gustu da. Nahiz eta berriken lako presa puntu bat, irakurri hor nukelako aste santuan, gero nukelako denbora hau prestatzeko gero jundan nolako kanpoa. Baina irakurri bat, pentsatu dut, ulertu dut,
handu lertxurik ze esfortzu egin behar izan zuen, zeren eta asko gustatu zaite Garbiñek esan ditun gauzak zema gauza erabili ditun, esan nuke nola zen Azkue Euskal Herriaren jakintza egin zuena Azkue aberastu dituzte, ezta? Bera mamaritarra moztu da. Azkue aberasturik Euskal Herriaren jakintzan automotaz idazteaz gain, kartegiak egiteaz gain, iztegiak egiteaz gain, gauza guzti egiteaz gain, ez behar bakarri noski, beste laguntzaile asko egin. Handu lertxundi ere da, nola baina esateko, Euskal literaturari izugarrizko errespetua dion idazlea, hau ezin da idatzi Euskal literatura irakurri gabe. Hau ezin da irakurri, hau ezin da idatzi hiztegi bat hartu eta erderaz nahi dituzun hitzak euskeraz bilatuz. Hemen dago errespetu handi bat gure kulturari, gure hizkuntzari, salto handi bat bere hemen ekarri duten beste liburutik, nun hemen ere ia aipatzen du zer den hizkuntzaren beharra, baina agertzen duen herria urturik, bada oso herri, handio gure moderntasunera iritsi gabea, eta hemen berriz dago Euskal literaturaren historian agertzen diren molde asko. Eta guztiak dare josita egitura intelektual aparteko batekin eta kontrasanez betea. Eta gaur kontuatu naiz gauza batekin. Kontuatu naiz aurrekoan joan nintzen Zarautzera bere omenaldia, nintzen berekin nago, baina han udaletxean bazegoen jarrita marrazki hau. Zaldiena eta liburuan askotan aipatzen du buru ezur hori, bi zaldi horiek, alegia eskapatzeko, etxein direnak elkarrengatik eskapatzeko, ez hurbiltzeko elkarrakatuko dutela. Eta esaten du, ezin da ikusi zaldia eta burezurra batera. Esaten du bera. Egia da, baina gaur berriro horria pasatu detenean, ikusi burua, burezurra eta ikusi bestaldean bi zaldiak elkarren ies egiten. Hori da liburu honera daukan egitura da, egitura bat konplexua, kontraesan ez betea, eta estimatzen da, baita ere, egiarik ez esateko gogoa ere. Egia da, gezurrik ez dela existitzen. Gezurak asmatu egiten dira, ez dira existitzen. Baina egiak existitzen dira, baina ezin ditugu osorik asmatu, ezin ditugu osorik ikusi, geok ikusten ditugu gure kontraesanean. Da sentidu hortan, iruditzen zait, Handu Lertxundik lan handi bat egin zuena, humiltasun oso esaten dut, ni hiztegi irakurle ona naizela, baina hori enukela idatziko, eta aldi berean uste dut, honekin bukatuta gero, posible izan dela beste Handu Lertxundi bat. Bere idazketan, nik adibidez, Konpainia Noblean adibidez liburua, edo beste liburu batzuk, beste bere militari batzuk, prensan idatzi dituen lanak, izugarri onak iruditzen zaizkit. Eta iruditzen zaizkit posible izan direla, aurrena, hau bururaino eramateko ausardiak izuelako. Ez dakitzen denbora beharko zuena idazten, baina aipatzen nuke, berak bezala, Xabiera Muriza batek, Irigoyen batek, Euskal Letrari eta novelari beste trilogia bidez eta eman nahi izan duten beste idazle batzuk ere, izugarrizko lana egin dutela, eta gainea Euskaldunek idatzi dugunak errespetatu. Eta hori ere iruditzen zait, importantea idazle batek bere hizkuntzarekiko eta bere historiarekiko batzutan maitagarri eta batzutan gorrotagarri izan arren ezagutza bat edukitzea. Eta nik hoxe da esan nahi duna. Guztua sentitu nahi zela, eta kostata sentitzen zen, larko da berrobetan ezartu narkiasko emoen zen bani itxason ondon eon, baina irakurtzen hasi barko baina esateko, ez detola bukatu. Eta bai irakurri ez dezuenak eta berriz irakurri nahi dezuenak, bai gomendatuko nizueke, denbora jarrai bat hartzeko eta nolabait isolatzeko
errealitatetik berriro errealitatera begiratzeko. Zeren eta oso bortitza da liburua. Eta emakumezkoen ikuspegiaz ere noski zer esanik ez. Eta hori bai, eta baina agoratzen aritu naiz, baina hori bai, liburua bukatu nuenean eta hitzaldirako izenburu bat eskatu zidatenean, eta jarri nuen uste bizkotxo bitxeren irakurketak, eta ez kontua edelakoren bat, bai pentsatu nola, kontxo, eta nik ez daukada lanaren dudiko dutarako, ez nintzitako novelista. Hori egin beharko bano, eta nire protagonista Juana Albretekoa o Margarita Nafarroakoa erregina, ez edozen, ez Perpetua Zaragoza edo ez edozen, horako emakumezko bat balitz. Idatzi beharko bano, guk daukagun euskal literaturaren tradizioa aski izango nuke? Ba ez. Zeren eta ez madarikazioak, ez birauak beste agertzen direnak, ba ez dira jaso izan, edo jaso izan direnean, zensuratuak izan dira, demagun Resurrección Maria Aspera aberasturik, edo zensuratuak izan dira, edo alboratuak izan dira, edo hitzak aldatu dira, ez danak, adibidez, ez eta Donostiak, ez Barandiaranek, baina batzuk hori dute. Orduan, uste dut, oraindik emakumezkoan bilatu bat dugula, gure tradizio datua agintea gordea eta gure ikuspegia eman behar dugula. Eta oraindik hor, euskal emakumean baukagula, euskal emakume idazle askoren lana irakurri behar da, zeren eta baina etorri benekin ez begiratzen, baina askoren iztegian apenas dagoen. Orduan nia idazten zuten emakumezkoen referentziarik. Eta askoek liburutatik egin zuen. Existitzen ziren liburutatik. Gero besteak egin dute askoren gainean. Orduan, handio baukagu asko, beraz nik badakiz seguro, nik, eta hori dira nire buru konsulatzeko esaten da. Holako novela bat idatzi beharko gana, emakumeen izen partetik, eta euskal literaturak ematen zidan baliakidekin, seguro asko genuke asmatuko. Juana de Albret, Juana Albretekoa, edo Margarita Nafarroaren, edo beste edozein emakumezkoren tokian jartzen. Bueno, nahi bat bezak egin, bato. Eskerrik asko ere, egia da nik 25 urteetan neukidetela liburu eskuartean eta oaintxe konturatu naiz hau burezur bat izan daitekela. Nik bizaldi ikusi ditut hor beti, eta oain zuk esan arte ez da sekula hor. Liburuak berak askotan aipatzen du, baina nahi ere asko kostatu zen. Liburuak aipatzen du bat, liburuak sozializ irudia, eta hori nola ikusten. Nik ere non ikusten, alako baten ikusi non. Baina gero, hemendik atzetik behiratu dutenengo, tuntunen iralakoa. Nixenetik betxezean, jabetu garen. Galderaren bat egin edo ontsen. Eta zoi zer ditu zeizu bat jobretia? Azteko helburua helburgabria iruditu zitzaidan. Baina gero, politik beldurra agertu zen eta ustura irakurri nuen. Pisuzko helburu bat. Iruditu zitzaidan nire moduko Zan zintzezkera. edo ez, beretan nire nintzela eta gero azalaz zitzaidan sensazioa eta hona da.
Bueno, espero ezagun gure iritziak ez paralizatu izan. Alderatan moduan, aipatu duzu euskara batua. Egunokin hainbat lekutan agertzen da euskara batua ez da izan. Uste dut euskara batua dela, gogoratu behar dela, Imanol Herriatua. Alaitasuna guztia, orduko teknikarekin pasatzen dela makinaz, eta zuzendu egite bat. Fraile Francisco Talbot aresti batean esan, zuzendu eta bi, egin doztaz nik eskaini ipini eta berak eskaini. Hola, pintze bat. Eta kuriosoa da, edasunan, oharrak agertzen dira, euskara batuaz, euskara baturantzat, eta ohartxoak, berak pintze bat. Ez daukanik euskara batuaren kontra ez zarreta, baina bai, ez nahi nola zen, euskara batuan egiten zen literatura urte askoan baita ere bazara eskolatara eramateko, jende hori gabe zegoen euskaraz irakurtzen, orduan, erreztu inbartzen egoera, oso, baina gero baita ere, jende asko euskara irakurri gabe zeukan, euskaraz idazten zuen, baina ez ziendanak aresti bezala euskal klasikoak irakurtakoak, eta hola, danetizioan, ez daukate zer batuaren kontra. Baina bai, liburu honetan, euskal klasiko guztien ezinezkoa da, hemen zenbat kontraesan, kantu, refrau, lema, eta baita ere, hartaroko literaturako hainbat joku literarioa ez. Bueno, batzutan laburra izatea, hobea izaten da. Eskerrik asko etortzeagatik, eta bihar bera, handu bera, egon.